Kaixo, Xabi Errasen naiz, behasaindarra, askok ezautuko nazue, eta beste gauza batzun arten, txakurre zitzailea edo adiestrador kanino esaten dena. Gaur hasiera eman nahi dugu, behasaingo udalak antolatzen duen txakurre eredugarri programari. Programa honen barrun ekitaldi eta atal asko dengo die, jungo geha aurkezten gutxinaka, baina atal honek heziketa jolasak izenburukin jarri dugu atal honi. Ze ikusiko dugu atal hontan, ariketak edo jolasak nola sortzen dien hasieratik bukaera arte. Bai? Zergatik egiten dira olako gauzak? Bueno, edozein gauza, edozein ariketa edo egiten dienen, helburu nagusi betik da lotura berezi bat edo binkulo berezi bat sortzea edo estutzea. Bai? Guk txakurren bete behar guztik asetzen balin baditugu, jan aldetik, ur aldetik, jolasak, batez ere, txakur horrek beti gurekin egon nahiko du. Geroz eta gauza desberdin gehiago ezagutu alkarrekin, orduan da konfiantza handigo egongo da. Zer lortzen dugu horrekin? Ez jutea, beste txakur batzun gana, beste biziketa batzun gana, azkenen gurekin egon nahiko du. Gaur lehenengo bideo honetan azalduko dugu lehenengo pausoak nola ematen diren. Teknika berezi batekin egiten da, lurin deitzen dana, nahiz eta nahi esku magikoa deitzea gustatu. Zergatik, eskue jarraitzen eramaten deulako guk nahi deun lekua txakurreri. 4 pasotan markatzen ditut, erakusten diote txakurreri. Lehenengo pausoa izango litzake, eskue jana dauketen bitarten, jaten diejoa txakurra, guk nahi dugun lekura iritsi arte. Bigarren pausoa, eskue berdin-berdin, janakin, baina moitzen jungo geha eskue, beak jangabe, eta helburua iristen gehanen, leku konkretua iristen gehanen, ordun jaten ematen dugu. Hirugarren pausoa, bigarren pauson berdine, baina hitze sartzen, agindue sartzen. Laugarren pausoa zein izango litzake, ja eskun ez daukagu ezerrez, baina movimentu berdina egiten dugu, hitze esan da baita, eta ondo egiten balin bado, premio emango dugu. Hori da, pausa hauek garrantzitsuk izaten die, ez bizi guztin jana erabiltzeko. Guazen txakur desberdinekin ikustea nola egin. Lehenengoa, eki. Bulldog ingles bat, eta hau lehenengo txakurre aukeratu dut, zuek ikusteko, zergatik, honek barneratuta daukelako esku magikoa. Hiru ariketa proposatuko dizkizuet, eiken juteko. Lehenengoa izango da, txakurrek giratzea. Guazen pausok markatzea. Lehenengo, guatzen balin bazeate, jaten di joan bitarten, movimentu egin. Bigarren pausoa. Movimentue, eta ondo egiten balin bado, jaten eman. Beste bat. Jaten eman. Hirugarrena, ja hitze sartzeko, bai? Guandik jana dauko euskun. Gira. Eta premia. Eta laugarren pausoa, gira. Oso ondo. Nola ondo indon, premia. Bigarren ariketa. Ezkerreko hankan aldamenen eserita gelditzea. Hori bigarren pausoa. Ezker. Ezker. Eta premioa. Venga, beste aldea. Eskubi. Eskubi. Ondo ulertu da ez? Ikusteko, hiru ariketak batea berritzen dugu. Gira. Ezker. Eskubi. Oso ondo eki. Venga, bigarren txakurraren bila. Venga, bigarren txakurra.
ariketak egiten hasiko gara, bai? Lehenengo pausoa. Bigarrengoa. Hirugarrengoa, oraindik janakin. Gira. Eta laugarrengoa. Eta, gira. Vale, ondo. Bai, beste posizioekin hasiko da, vale? Venga, lehenengoa. Venga, estaldea. Vale. A ver. Ezker. Eskubi. Oso ondo. Venga, hirugarren txakurra. Euskal Arte txakurre. Hauek, logikamente, laneako predisposizio gehiago daukete. Orduan, azkarrago hartuko dituzte ariketak. Baina, ikusten zazuen, behintzete pausok bastante markatu egiten dituzte, bai? Orduan, hasiko geha. Denakin bezala. Hau. Lehenengo bi pausok, orain hirugarrengoa. Gira. Eta laugarrengoa. Gira. Oso ondo gau. Venga, beste bik batea ingo ditu, bai? Vale. Oso ondo. Venga, a ver. Ezker. Oso ondo. Eskubi. Oso ondo. A ber hiruek batea egiten ditu. Hau. Herri. Vale. Gira. Ezker. Eskubi. Oso ondo gau. Oso ondo. Venga, guazen laugarrengoaren bila. Hau, Pastor Holandara da, baita laneako predisposizio handikoa, Sam. Eta usaimeneko gauzak desiente inda dauzket, baina olako poziziok ez. Beraz, honekin evoluzioa pixka bat ikusten jungo gara, bale? Ikusteko, eta zuen etxeko lan bezala baita, nola hasiera ematen dioten esku magikoan, bai? Eskue jarraitu eta beak jaten juteko. Eskue jun daiteke eskubialdea edo ezkerraldea. Baina, beak ikasten dena da, leku guztita eskue jarraitu behar duna. Vale? Eo zein lekuta. Behin, ulertuta daukenen txakurrek, ariketak egiten hasten geha. Hori lehenengo bi pausok, baina hitz esartzen hasiko, bale? Sam, gira. Vale? Gira. Gira. Oso ondo, Sam. Vale? Venga, posizio. Anakin hasieran, guatu zaizte. Hasieran, garrantzi gehiagi ez dut emango, bai? Eseritzen dan edo ez dan eseritzen. Nahi etena da, eskue jarraitzea hoitzea. Bek. Ezker. Eskubi. No, aderru lertu ditun den. Gira. Ezker. Eskubi. Oso ondo, Sam! Bueno, jungo ikusten, eta espero dute gustatu izana. Gogoratu hau Beasaingo udalak antolatzen duen txakur eredugarri programaren lehenengo saioa dela. Eta animo, jolasekin eta etxeko lanekin. Aio!